Era honetako eskilara bloke bat nahizun erabiltzeko aukeri badaukezu, jakin sendagai altzu badaukezula eskuartik. Izen be eskilarak maiz igotzik, bihotz biriketako osasune, LDL kolesterola edo odoleko azukrean kontrola hobetzen ditula ikusi data. Eta ez da mileka igobierrik aurrez aipaturiko onura guzti horrek lortu ahal izeteko. Hurrengo berrikuspen sistematikuk, asteko egun askotan hainbat eskilara bloke labur igotzik, 4 asteko epin, aurrez aipaturiko hainbat onura ekarri alditxula ondoristatuan. Eta beste azterlan honek 28.000 heldu baino gehiagori 11 urteko jarraipen egin ondotik, ondoristatuan etxietako eskilarak egunero sarrixen igote bezan pertsona horrek, 15-20 eskilarako 5 bloke edo 5 solairu, hori eitxebenek eskilarak gitxien igote bezanekin alderatuz, edozein kausagatiko heriotza arrisku desentez baxuagoa zeukiela, hori ondoristatuan. Eta zein litzateke mugitzeko arazorik ez eta bihotzeko arazorik ez daukan heldu osasuntzu batentzat dosi praktiko bat. Ikerketa ezberdinen arabera, 5-10 bloke edo solairu edo eguneko 100-200 eskilara igotze hori. Beste albiste ona litzateke, ez daukezula zertan kolpetik aurrez aipaturiko eskilara kopuru hori dana igo beharrik. Egunean zehar 2-4 bloke ezberdinetan banandu aldozu. Adibidez, 4. solairun bizidan pertsona bat basa, zure portaletik etxeraino dauezan 60-70 eskilara horrek, egunean zehar 2 aldiz igotzi nahiko izango litzateke.